Egiptoan aurkeztu genuen zein izango zen legealdi honetako nolabait gure ibilbidea, hortan dago eta hortarako dago legealdi plana, ezta? Eta legealdi plan horretan, bairaganeko, osea, parke honi buruz, bat zegoen aipamen berezi eta espres bat, ezta? Beraz, joaten gara poliki-poliki legealdi plan hori betetzen, eta kasu honetan, legealdi plan horren barruan, modernizazio prozesua aipatzen dugu berriro, jakin badakigu, getxok, azkenengo legealdian batez be sartuta dagola modernizazio prozesu orokor batean, infrastrukturen berrikuntza prozesu horretan, parkei dagokionez oso aurrera pausu importanteak eman ditu, eta hor daude aurreko legealdian eta honetan berriztu diren parke garrantzitsu horiek, eta aurrera pausu bat gehiago ematen dugu parke honekin, ezta? Alde horretatik nik aipatu dut eta berriz egiten dut, nolabait instituzioen arteko adostasunen beharra. Are gehiago, gaur egunean krisialdian murgilduta gauden momentu hauetan, eta aurrekontuak atzera datozenean, elkarrana beharrezkoa dugu, eta alde horretatik gure balorazio guztiz positiboa, kasunetan, patzorgo eta udaren arteko egindako adostasun akordio hitzarmen hori, otzoko bilkuratik pasatu ditzena. Eta azkenean, azpimarratu ere, nolabait aurrera pauzu horiek ematen ari garela partaidetza klabean. Jakin badakigu, Mikelek esan du espreski, azken batean parkea erabiltzen dutenak izango dira, izan behar dutela, nolabait protagonismo bat, eurak erabili egingo dutelako, eta beraz, Aldapazen, Gernika parkean, Maidaganen edo Boroiako parkean egin genuen bezala, zabaltzen dugu ekimena, partaidetzaren aldeko ekimena, bulego honen bitartez, auzokideek jakin dezaten zein den gure proposamena, eta euren iradokizunak edo hitzeko proposamenak aurkezteko aukerarekin. Beraz, aztertuko dugu eta ikusiko dugu gure proposamena hobetu egin behar baldin badugu, eta beraz, berri esaten du, modernizazio prozesua aurrera dihoa, krisialdian gauden arren, kasu honetan elkarlana beharrezkoa eta partaidetza klabean dudarik gabe.